ongi etorri gaurko saiora, ere bai, saiora, amatasunen inguruan, amatasunak eta feminismoa izpide dugun saioa, eta badakizute gai ezberdinak jorratzen ditugula, erpin, mirenek esaten duen bezala, erpin, eta poliedro ikuspegi hortatik? Ikuspegi hortatik, eta beti bide lagun bat daukagula gai bakoitzarako. Hortaz Mirenek aurkezpentsoa egingo digu, gaurko gure solaskideari. Bai, eta gaurkoan aukeratu dugun gaia, izenburua jarri dugu hezierak eta ardura feminista. Eta hori pixkat gonbidatu aurkezteko, etorkizuneko belaunaldiak heztea ardura handiko erronka da. Gure seme-alaben esku izango da jendartea eta hauek balio egokitan heztea garrantzitsua da oso. Irakasle eta ama da Ana Galar, beraz, bi esparrutatik aritzen da hezkuntzan eta horren gaineko ardura aritzeko gonbidatu dugu gaur gurera. Ongi etorri, Ana? Ongi etorri. Eta, hori hasiagatik, ez? Pixkat, irakaskuntzan ama izan zarenetik ez dakit hasia zaren berriz, oraindik ez, baina, pixkat bi ikuspegitatik bizitu duzu hezkuntza edo hezieren gaia. Eta egian lehenengo galdera horregatik, ez? Lan mundutik tokatu zaizun aurrekin ere asko lan egitea, zure erabakia ama izatekoa erabaki edo autokontziente bat izan dela uste duzu? Bai, printzipioz esango nuke baiet, bikotekan nintzen, eta momentu batean erabaki genuen guraso izan nahi genuela, eta orduan horrela, batekoan esango nuke baiet. Baina gero pentsatzen badut pixka bat, modu kontzientean igual, espektatibak eraikitzen ditugu edo genituen, eta orain jagama naizela, igual inkontzientean erabakiak hartu. Ez, jakin gabe ez askotan, hori da, amatasuna da gai oso potentea, eta igual, esango nuke hori bai. Kontzienteki bai, baina hori, erabakia, guraso izango gara. Bikotean, modu eroso batean, ez, edo normatibo batean, bikotean zaude, eta guraso izan nahi dugu bai. Alde hortatik bai, baina gero uste dut hori, komentatzen dugula kontzientea eta inkontzientea, eta interesgarria da Estitzu Fernandezek bere liburu hortan, gure erditzaren jabe hortan, ez aldarrikapen hori. Erditze kontzienteak edo amatasun kontzientzia hori nik uste falta izan dugula gure familian, eta orokorrean falta dela informazioa edo ez dakit eztabaida edo... Galdera hau botatzen dugu, egia ez darela lehenengo gonbidatua galdera hau luzatzen dizuguna, baina egia da, normalean bereziki beste ez da normatiboak diren amei galdetu izan diegula, ez? Eta gainera, amaien kasuan fertilizazio prozesu bidez iritsi behar izan direlako, segurazki seme-alabak eukitzea, horrak eukitzea. Eta, karo, egia da, egiten genuela gogoeta, ez? Eta gero, eredu normatiboa garen hoiei, zergatik ez du galdetzen, ez? Gaina gaur egun burujabetasunen garaian bizi garela, ez? Eta denaren erabakia, ez? Gure elikaduraren burujabe, kontzienteki jan, zer egin, eta olako erabaki potente bat zure bizitzan, ez? Guraso bilakatzarena, ze punturaino, ez? Hartzen den, sozialki delako espero dena, ez? Eta zaude bizitzako etapa hortan, esan duzuna, ez? Bikotan nago, estabilidad daukat, eta da tokatzen dena, ez? Eta venga, guazen seme-alabak eukitzea, edo badagon kontzientzia bat, bai ikusten nahi garela, edo aurre ikusten, belaunaldi berriengan badagola, igual kontzientzia berri bat, egian ez izatearena, ez? Sortzen nahi dela beldur berri batzuk, eta agian hemendik urte batzutera bai izango dela erabaki are eta kontzienteago bat bai edo ez hori. Bai, eramaten gaituen, ez? Pixka bat dagoen eredua, eramaten zaitu modu inkontziente batean, ere betetzera, igual espektatibak edo ez. Eta batez ere hausnarketa, igual bikote heteronormatiboetan gauden nei, ez digute galdetzen zergatik zara ama. Edo, aldiz, ama ez den emakumeari galdetzen zaio, noizko, edo zergatik ez zara. Ez? Orduan, hortxe, pixka bat gogoeta konpartitzea azkenean, ze punturaino... Nik uste hori kontzientzia pixka bat gehiago igual bai jarri ginen pentsatzen, ez? Eta benga, guraso izan horretik pentsatu behar dugu ongi, nola, zer? Baina, karo, geratzen ginen, izango gara guraso, eta gero, hori.
Orduan hor ere badago kontzientzia pizka bat, baina ere badago inkontzientzia eta errepikatzen ditugu arau normatibo horiek. Osa, esan nahi dut, ez dela inerreza... Banatzea kontzientzia bai. Prozesu bat, kontzientea, uste dut hortarako, edo hori egiten duzu kriston lanketa bat, eta gure kasuan adibidez dago. Eta esat ni beti izan duen, eta nik uste eskerra badagoela inkostientzia puntu bat, zebaztela segurazki gut. Natalidadea beruntzu alimado izango zen okerrago garrongo datu. Eta ama izan aurretik, edo bikote honetan egon aurretik, bai egia da kontzienteki bai baloratu ditu dela, eredu, ez, pues igual ez naiz izan. Zen nire ametsa edo nire, ez, ez dut sinisten... hortan, sena hori. Hortan nik ez dut sinisten, baina, bai pentsatu anuen edo bakarrik, edo izatea ama, edo ez izatea, edo lagunekin ere, baina, gero, pues azkenean, errepikatu dugu. Patroi normatiba. Bai, nire kasuan bai. Eta... Feminismoak ematen digu hori, ez? Behintzat, aukera hori mai gainean egoteko. Ez? Pues bakarrik izango naiz, edo ez naiz izango, hori bada diskurtso pixkat, bada feminismoa, ez? Bai, esan nahi dut, bikote nuklear edo familia nuklear batean ere, hori da, ez du esan nahi ez dela feminista pertsona bat dagoelako bikote tradizional batean, nire ustez. Edo zarelako ama bakarra, edo zarelako ama zara feministagoa, nire ustez, ez da. Ez da elkarloturik. Nire ustez ez. Eta ima izan aurretik irudikatzen zenun nolako ama izango zinen ama mota dela gaur pixkat landu nahi dugun gaia, ez? Amatasun eredu horiek baldin dauden edo ez dauden. Gaur egun baditugun kanon batzuk, edo eredu batzuk zinetara bultzatzen gaituzten, ez? Ama izategarenan, hitz egiten dugunean bezala, baditugula edertasun kanon batzuk, ez? Eta hoien patroi horien baitan jokatzen dula merkatu guztiak. Amatasunarekin ere... Uste duzu olako zerbait gertatzen dela, sortzen ari dira eredu nagusi batzuk, eta zu ikusi zara hor lerrokatua edo zalantzekin non ubikatzen zinen, edo ez? Zakit, nola bizitu duzuzuk hori? Baina pertsonaren zalantzaz beterik, beti, amaizan horretik, amaizan eta gero, ez? Eta bierpin, zure gustatzen zaizu, igual ikusten ditut, hor. Katxondeito, ja, Esan duzu saio guztietan, nire. Zoraitik, gustatu zaitu. Gustatu zaitu idea. Nire inguruan, horrela bi joera bezala. Bat, Superwoman, argi eta garbi. Igual, bai. Dena egiten aldu, eta bi aur, ez batekin eta zailtasun pilo bat da, nean yoga egiten, aurra zaintzen, ez dakiz marabilloso bat egiten, oporretan, besteko gauza. Eta hori dena Instagramen erakusten, ez erakusten, hori da. Aldi berean, espazio batzuetan igual bai, ezin du gehiago, baina gero bigarren aur bat izaten dut, 2 urte bakarrik eraman behar dira, ze horrela dena da, arau bat, izaten duenanik, zergatik jendeak ditu aurrak. 2 urte ditunean urrengoa, ez dut ulertzen ongi... Horrela badago eskema orokor bat. Nik ikusi dut pizka bat, bai, horrela, eta lehen ez nuen ulertzen, ez nintzen hortaz jabetzen, baina orain ama naizela, ez den dut. Zelako, ez dakit zeitza erabili hori, ez dute paitu nahi, baina iruditzen zait aur bat 2 urterekin beste aur bat ekartzaia zure bizitza zaudenean berrantolatzen, derrepente beste, ez dakit, iruditzen zait, komplikatua, eta gainera, baldin baduzu bizitza bat, hain aktiboa edo hain komplikatua ere, lana, eta gero beste bazterre hortan, izango zen, dena utzi, nire kasua izango ditzatekena hau, lan, etzetik kanpoko lan hori utzi, eta zaintza lan horietan zentratuago. Nire burua ikusten dut gehiago hor, kokatzen dut hor. Eta hori, ikusten dut igual inguruan, hori edo bat edo igual hor, baina egia da, ez da, orokorrean ez gaudela ez batean ez bestean, hori, egiten dugula, superviventzia. Alduguna. Bai. Baina bai gertatzen denak, akaso da, arazoa dena da, eta agian egia da, bi eredu nagusi horiek egon daitezkela bereziki, baina
azkenean hor badagoela, etengabean ere, bata bestaren arteko lehiaketa bat egongo gaina bezala, edo, bueno, epaiketa, kritika... Bai, igual lehiaketa baino, bai, ni bai sentitzen naiz batzutan epaitua, pues ez dakit ordutegien gatik. Bai, datorren urtean, azten zaren lan espabilatuko zara, edo espabilatuko da aurra, edo... Bai, epaiketa bai sentitzen dut, pizka bat, esaten, bueno, ez txubaskero jarri, eta, bueno, jazta bakoitza. Pentsatuko du nahi duena, baina bai sentitzen naizela epaitua pizka bat, bai usteagatik, ezakit, besteen, hau da nire horreitzea, bestek uste dute utzi dudala nire bizitza, eta nagoela bakarrik, eta nik ez dut horrela ikusten, Ez duz horrela bizitzen. Ez dut ikusten, bai egia da utzi dudala lan mundua, baina ezken nire bizitza gustatzen zait. Osea, nire bizitza ez da bakarrik lana. Zer nahi dut, datorren urtean lanean egongo naiz, printzipioz egongo naiz lanean, eta uste dut jendeak desberdin begiratuko nahuela. Osea, bale, pues hau da realitatea, ez? Hau da ez orain arte... Happy flower bizitza, ez? Bai, sentitzen, uste dut pizka bat... Eta hor, uste duzu eta hau ez egon gidoian, baina zaintza lanen desprestigioarekin lotuta dagoela, eta alde batetik, momentu hontan mugimendu feministatik zaintza erdigunean jartzen ari garen honetan berez badagoela horrelako Bai. inkoherentzia punto bat... Gatazka bat, bai, eta ni korapillo hori sentitzen dut barruan ere. Ze, klaro, ordu gehiagotzean zaintza ikusten dut ere nola sartu nahi zen sistema, osea, kapitalismoaren, klaro, oso polita da, usten duzu, osea, zaintza edo aur bat etortzen da mundura eta nahi duzu, ez? Pues oberena eskaini edo, klaro, sartzen zara hor. Baina bai da, pixka kontra jarria, ez? Sainak esaten zuenetik, diskurtso feminista batetik, eta entzuten da, eta badaudolako kritikak, ez? Esatena, emakume batek amatasuna bizitzen duenean, erabakitzen badu adibidez zure kasuan bezala, bueno, pues, lehentasuna emango diot, agian lehenengo hilabete, urteetan, lan erremuneratuari uko egitari, eta zaintza lanei dedikatzea eta orduan, badago alde batetik, diskurso feminista esaten duna, osando, zaintzak erdigunean jarri bar dira, balioan jarri bar dira, eta menbartzaio merezi duten tokia, eta orduan, zentzu horretatik, erabaki hori hartuta ematen du, bueno, hortiz zela, baina gero ere diskurso feministatik badago ere kritika de kontu zibili, hau trampa bada, zer edu patriarkalean sartzen ari zera, berriro ere emakumea espazio pribatu da legatua gelitzen da, zaintza lanak bere gain hartzen ari ditu, ez? Eta hor, azkenean, puntatzen ere, gotea denak pixka tarumba, ez? Esatea dena, ostra, a ber, zer egiten dut? Orduan zer egiten dut, ez? Osea, zer da erabaki zuzena? Osea, nire ustez ez da feministagoa gauza bat edo bestea. Baina, bai egia da, hartu nuen erabakia iruditzen zitzaidalako bizitza lasaiago bat hori bai sentitzen dut. Osea, ez dakit, superwoman hori nik ez dut izan nahi, eta ez dut defenditu nahi. Orduan, bueno, pues hau da, pizka lasaiago bizitza, bai. Baina, beste kontu bat da, nire bizitza eredua edo zaintza hortan nagoen parekidea den, edo, osea, ez. Hor ikusten ari ditut, hori, hor, korapillo hortan, claro, hemen eroso nago eta erabaki dut hau egitea, erabaki dugu horrela antolatzea familian, eta oso ongi dago, baina berrantolatu behar dugu. Egitura asko, ez? Osea, nik etxean egoteak ez du esan nahi egin behar dudala dena. Etzeko gauza guztiak, edo, ez dakit, azten bana izazten, baina esan nahi dut, ez da feministagoa gauza bat edo. Beste kontua da, jarri behar ditugun, hausnartu behar dugula, horren inguruan, nola eraikitzen ditugun, egitura horiek, familia batek erabakitzen du horrela bizitzea, beste batek horrela, baina parekidea izan behar bada, edo feminista izan behar badira, espazio edo nola izan behar dira. Nirea, oraindik, hor gaude. Hausnarketa hortan, ez dakit erantzun dudan, baina. Imaginatuko duzu bezala, eta ni asko itziten gara honen inguruan. Hemendik atera jarraitzen dugu, ez dakit zergatik. Eta, baina egia da, justo lehenko astean, honen inguruan aritu ginela. Eta, ez, osea, azkenean, pixkat, plantatzen un, ez, pixkat, erokiria orduan, zein da erabaki zuzen, eta azkenean, bueno, eta iazko gure prozesutik ere, atxolorrak prozesutik, pixkat ondori hori ateratzen genuen, azkenean, bakoitzak ikusi behar duz zein den, eta hau beti ere, nik uste dut horretarazioa dugula, hitz egiten dela gure privilegio goratik, zari garenan
hitz egiten aukeratzen aldugula da, aukeratzen aldugulako. Osea, kaso askotan ezin da aukerak eta hori egin. Baina, hori ez, pues, neri, sortzen mazait, eta gogoa alin baditut etxean gelitzeko, pues, gelditu eta ongi etorri, eta ondokari seguraski bagian ez da bere autuaz, ez da gustora egongo, baina azkenean gauza da, hori, hausnarketa hori, bueno, behintzat zure barnean hausnarketa hori egita, eta esatea, ni non ubikatzen ez, non nago eroso, orain, zeagian, amatasun esperientzia batekin jotze duzu aukera batera, eta hortik 5 urtetara berriro ama baldin bazara, haian bestera baki hartzen duzu. Eta dena da egokia, ez? Osea, ez dagoela formula magiko bat edo adibidez zuzen Horrek ez, bai, eta horrek ez du kentzen, hausnarketa feminista batekin joan behar duela dena, ez? Osea, alde batetik, ez epai feminista batekin, hausnarketa feminista batekin. Ados, ni kontzientea naiz, nagoela, justo, bikote ere familia nuklear normatibo baten barruan, eta nire erabakia kapitalismoaren ereduak babesten ari duela. Osea, kontziente naiz, hausnartzen dut, saiatzen naiz, alik eta parekiden izaten, baina, bueno, ez du horrek, hori da, ez da epaia, da hausnarketa. Eta denen artean, ze finkatu eta ze aukera maigaineratu ditzazkegu mugimendu feministatik kritika horreri, ezakin, diatzen ari naiz asko, baina... Ez, baina lertzen du bai. Ez sentitzea, exigentzia sobera ditugu, ez? Egin behar dugu ongi, ez? Edo, a ber, ni feminista naiz, ni ezak zen, orduan, ondo, eta bai, nik hori ere sentitzen dut, presio, baina nire buruarekin, soziala ere, bai, hor dago, baina norbera bere buruarekin, bai. Horregatik, igual espazio hauek eta, ez, plaza, interesgarriak dira, esateko, jazta hori da, kontraesanak ditugu, eta etengabean, eta bizi behar gara... Eta betaurreko moreak jantziekin etengabe bizitza, ez da sostengarria ez da ere. Osea, momentu batzutan bagian dira eguzkitakoak jarri eta esan menga aurrera. Bai, eta mantendu betaurrekoak, baina ez egon nola. Fla, hori da, ezin da, eta hasiera ereduetan ikuste dut ere badela hori, ez? Eta hitz egiten duguna metodoetaz eta ez, ere guztietan, ostra, oso ertxia da bidea, ez? Goazen malgutasun pixka batekin, eta bai, goazen egitera bi bide, eta erreka batean bezala. Betu zera hausnarketa egingo dudan, miralantz. Erreka batean bezala. Goazen saiatzera, zera bat, eta momentu batzuetan, egongo zara, zu nahi duzun alboan, baina beste batzuetan egun barko duzu pixkat erdirago, eta saiatzen kontran egiten, ez? Eta baina momentu batzuetan errekak eramango zaitu, zen ezin zara egon demora guztian. Arraunean. Arraunean, eta batez ere nik uste dut, eta euskaldun feministak borroka horri oso potentea da, ez? Da guztiaren kontra jutea. Inguruko edo behintzat gu Irunen bizita, azkenean errealitatearen kontra jutea etengabean, eta oso gogorra, oso potentea da denaren aurka jutea etengabean. Ez dakit. Horrengoan aterako dizut errekarena, ikusiko duzu. Ondo dakatzen dut horrekin. Erreka. Errekako erpinera juntzaitezke. Baina, ez zieraren gaia txertatu dela inaraia, hori zen ez, igual pixka beste gai potentea, eta hor pixka ere zure irakasle ikuspegitik. Ze hori ere bada beste temazo bat, ez? Ja, behin aurra... Hemen egiten dugu horretaz, ez? Emakumearen gorpu, prozesuetaz, ez? Aur biologikoak, ez biologikoak, baina, hemen dago, ez? Pertsona berri hau munduan, eta orain zer. Orain zein, eta hor ere, gaur egun, abanikoa zabala, eta, badago, ez? Osea, eskesi Montessori, Pikler, zakitze, mantendu gainera, jaio delako aurre hori, zuk bapaten hori dena jakin behar duzula, eta master bat egina duzula. Eta batez ere erosi behar duzula. Erosi, bai, eta... Jakin ez dakit, baina erosi eta... nola da, esto positiboa, edo... Bai, ezin dela negatiboan, ez? Egin, eta ez dut esaten, eta ez dut horietaz farregin nahi, ez da gutxiago ere, eta segurazki, nik aplikatzen ditu dela horietako gauza asko, baina... Horre ere, irekitzen da mundu bat, ez delako, ostras, eta bale, nino nubikatzen ez, dakit zuri irakasle izateagatik errestu dizun edo zentu horretan lasaiago iritsizaren ama rol batetik hori kudeatzea, edo kontrakoa, presio gehiago? Pues, a ver, ja.
interesgarria izan da hori, pues, nire bilbidean ama izan arte, pues, hori, pues, gauza asko egin ditut, eta gainera gustatu zaitez behatzea edo irakurtzea, eta bai baliogarria beti, ez? Osa, informazioa edo, bai, beti da. Baina, ikusten dut nire buru ama izan aurretik igual zorrotzagoan nintzen hori, edo lanean zorrotzago, hori teoria, metodologia, orain arte, hau izan behar da horrela eta oso zorrotza bezala. Eta lehen esan duguna, ez. Ama izan nahi zenean, oza, ama izan aurretik barkatu, nuen beldurra ere ama bat horrelakoa izatea, pues ezin zaio ez etxesan, ezin zaio ez dakiz ere egin behar dugu, ja ez dira makina, gara pertsonak, lasaitu behar gara, eta nik uste hori dela garrantzitsuena gainera. Ez, askotan ez, eta horren joango naiz beste, esaten duguna baino, ez dakit nork esaten duen hori. Ez da didaktika, ez da didaktika, da mimetika. Hori, behitu ez nikien. Osa, esaten dugu ez, diskursa eta orain ere, nire buruarekin irakurri, esan, pentsatu, zer egin behar dut, nola lanean, ez? Eta gainera ateratzen bana, aurrela ez da, epaitu nire buruan, eta gehiago ezitzen du garena, osa, transmititzen dugu. Ezin da ebili, pues betikoa, ezin da ebili mobila, ja, baina zuk ibiltzen duzu, pues jazta, osa, ez da heltzen mesua, edo eskidetza, ez, gaia honekin? Eskidetza, kurtzoak, tailerrak, tururu, eta gero, errealitatea, esaten zua, bale, eta zertarako. Ja, baina ez ditugu ezitu behar aurrak modu, ez, teoriko helduok egiten dugunarekin. Kasu honetan ere, bai ez, baina hausnarketa interesatzen ikusten nahi nion pixka paralelismoa, baren dela saio batzuk Isabel Aleman eginarekin egon ginenan ere ez, eta antzeko zerbait esaten zigulako aurduna erditze prozesuei begira, agian garela belaunaldi bat inoiz baina teorikoki preparatuago edo informatuago, irakurriago, eta gian ez era ereduekin antzeko gertatzen dugu, baina gero praktikan, gero praktikara hitz egitea goazenean, ez, esan duzutena, agian badakigu pila bat eta dialektikoki ez, eta teoria asko, baina gero, eta incluso igual kagada handiagoak egiten edo kagada berriak egiten, adibidez, esan duzuna, esto digitalen, gure gurasoak zorionez edo zer itxarrez ez dituzten gauzaiek, eta ez ditugu ikasi, ez ditugu ikusi gure gurasoak mobil batekin bazkaltzen etxeko mailan, ez? Baina orain, agian, hau betetzen zaigula asko, baina gero praktiketan ezakitze puntu daño gero aplikatzen diren teoria guzti hauek, ez? Eta hezkuntzanik hausnarketa hori egina dut beti da, eskolan erakutsiko diote, egingo dute, edo egingo dugu kurtsio bat, edo hezkuntza formalean, edo ez formalean, edo... Ez como, ja, baina, ez duzu ikusten ez duela esortarako bali. Nik ikusten dut hori, igual naiz oso estremoa. Ez dut esan nahi, ez dela egin behar, ez... Beti ez, ale bat baino. Hori, pues bai, eta ni barne, ni naiz itzeitea eta saldu, eta ezakiz zer, eta begira, eta gero esatzen duzu, ja, baina, zuk zer, hori da, ez duena nire ustez, bai. Vale, eta orain bai hiru galdera laburrak pipa. Betikoak, zue gustatu izan litzaizuke jakitea ama izan aurretik? Zakit, argi duzu. Ez dakit, badut memoria galdua bezala edo. Zaila egiten zaita galdera hau erantzutea. Igual, errezena da zailtasunei, ez, begiratzea. Nire kasuan adibidez, titiarekin, edoskitzearekin izan nuen arazoa, erditzea izan zen, zoragarria, pertsona oso... Emagina berezia zen, tokatu zitzaiguna, eta oso ongi. Baina gero etxean, bakardade hori ospitalean ginen 24 ordu, dena oso ongi, bai, joan zaitez etxera, eta monstruito horrekin, zer zagutu behar gara, zer egiten dugu, mina, gizon mediku batek esan, no, si te dueles, mina baduzu, ohituko zara. Eta, karo, ez dakizu, ohituko naiz, baina ezin dut, tortura bat. Eta gero, inguruko egia da, izan dudala sortea. Inguruan emagin bat, osasun zentroko jendea ere egon zen hor gurekin, eta lagundu ziguten, baina hori ez nekien, esaten badizun mediku batek, ohituko zara, eta nuen nire burua titia, orduan sufrimiento, eta ez zuen ondo hartzen. Orduan, klaro, erakutsi behar izan ziguten, eta prozesu hori, adibidez, ez ezaguna zen, eta, igual jakin izan banu aurretik, ez zailtasun edo
Bueno, pues adibidez hortan, gure Bai, ez kasua dela izan zen oso gogorra. automatikoa Hasiera, bidean nahi dut, eta listo, dena izango da zoragarri, ez? Gertatu daitezkela komplexutasunak. hasiera gogorra da. Niri titia besteari ez dakiz zer, eta besteari ez dakin hor. Osa, baina, hasiera hortan, bai. El pos, ez? Beti dugu barkatu, beti dugu erditzearekiko beldurra, uste dut. Ez? Zeda lehenengo gauza, ez? Erditu. Eta beste guztia. Bai, hori da, temazo bat, erditze, oste, hori... Hori, igual. Bale, eta ze superbotere gustatuko litzaizuke edukitzea? Hori ere kostatu zait. Zakit ez dudan lako sinisten hortan edo zer. Pragmatika. Botako dut. Beta aurreko moreak, horrela izatea. Venga, egoera, ez? Zakit, egoera desberdinetan, esatea, eztabaidatu baino batzutan, ez? Jarri eta azun. Ja, berak. Izatea ikuspegi kritiko feminista hori. Horrela. Oso botere guapoak botatzen. Bai. Eta zer aldarrikapen duzun gaiarekiko? Amaitzako eta usteko hemen goian. Gauza asko, baina, memoriz horrela pentsatu nuen. Amatasuna, igual esan dugu ere, baina amatasunak, ka hori ez, feminismotik ere askotan anistasun hori aldarrikatuko nuke. Esan dugu bada, dela estatiko bat edo ez hegemoniko bat, pues bueno, pues ez. Eta horrek ere igual azeitzen gaitu, huela uste dut. Eta gero, pues, gaia edo eskidetza, pues ez dela existitzen eraiki behar dugula, ez? Eta horretarako, pues, lako eztabaidak eta, pues, bai, eskolan, familian eta maila kolektiboan, ez? Bizi beharrean gauzak modu individualean, maila matasuna, bai, eraldaketa edo, pues, maila individualean bizi beharrean, pues, kolektiboan. Oso ondo. Jo, mila esker. Ana, mila esker. Hemen gure Euskal Herriko nomada, ez duela esan, Bianakoa, izate, zerratzen. Mugimendu feministan urte pila bat hori ere zu esan. Donosti, Gasteiz, eta, bueno, ibilbide guzti horren ostean, gaur hemen gurekin konpartitzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta beste bat arte. Vale, zuei. Aio.